arteko desberdintasun handia dago. Gauza askotan, adibidez soldatan. Gizonen eta emakumeen soldataren diferentzia urtearen buruan 7.200 eurokoa da. Gizonei emakumei baino gehiago ordaintzen zaie. Zein dira arrazoiak? Faktore hauek orduko ordainsaria txikiagoa izatea eragiten dute. Zuzeneko soldata bereizkeria, sektoreen eta lanen araberako segregazioa eta kristalezko sabaia. Era berean lan iruzurrak, zainketetarako erantzunkidetasunak ezak eta andrazkoen jarduera tasa txikiak emakumezkoek ekoizpen lanerako ordu gutxiago baliatu ahal izatea eragiten dute. Hezkuntza eta gizarte sentsibilizazioa batetik eta enpresen eta sindikatuen konfidentzia bestetik aldaketaren eragile jardun behar dute beste zeharkako elementu bi dira. Ez dago beti soldata diferentzia hori justifikatzen duen arrazoi objektiborik. Orain gizartea jendeen eta partidu politikoen gatik hau justifikatzen eta normalizatzen utzi dugu.